Kaixo, Damone, Donostiatik. Bai, Donostiatik. Izugarria da non iristen den errebelioa. Bai. Jo. Gauza da, guztio dakigula zergatik iristen den Irurrun. Orde berriak ere, hemen influenzia du. Baina gero eta gerago gara. Eta gero batera, lortuko dugu. Tambo! Ireki mesedez, orde berriak jarraikan izaik! Tambo, bizkor, harrapatuko naute! Pasa. ¿Qué pasa, Nisu? Kozeko agenteek harrapatu eta jo ninduten. Baina hori ez egin dut. Ondo zaude? Mila esker, ez nekien zer gehiago egon. Zinez. Bai, rapidez.